segurazki gaztetxea bera presio eltzea bilakatuko da gaur, zalegoa izerditan, mozkortuta, drogatuta, eta euforiko egongo da, zuen zain. Ai, inoiz ez dago jakiteik, eh? Nola egongo da, baina bueno, itxura hauka, ba bueno, mendik amabi ordutara, joko dago gutxura gara, eta ambientea latza izango da. Esta oaintxe hasi berri da, eta honek jarraituko du, así que... Jesús, así, a ver, ere... Iturria, perure, ¿vale? Iturria. Perure. ¿Eh? Perure, iturria. Iturria, bai. Oh, bai. Zein, Satorra? Gaitze. Gaitze, bai. Bueno, Satorra kortxe hau kalista. Ilkar. Ilkar, ere. Ba, mientea sortzen ari da, poliki, poliki. Bai, nik esan nahi nuke baita... Irrati honen ez dago barri nagusietako bat. Ostia, dut, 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 Eta zuko eta esan gara hau, hor di txoti, hau da lehortiko txoti da. Gaurramar urte egoera hau zeinek zuen imagina batzuk joan dira besteak etorri baina dena da berdina oraindik ere ikus daiteke hemen indarra ta grina beste 10 urtez mantendu beri irrati honen uina. Mikaina, Mikaina, Jaun Andreok.